Hau da eguneko irudia Bermeon, boltzak eta boltzak kaleetan pilatuta, bizilagunei etxean sartzen utzi diete eta. Bai, etxi dozko, bai, ez da nire etxie, lagun baten etxi da, etxi ez zutu nita, de momento, alde zandan gauzek ataduz, da ba, bueno, apu behar gobernaten, zer da, bueno, zer dan. Nieves ere etxean sartu izan da, jautsitako eraikinen parean dago. Todas las pertenencias y todo. No hemos tenido el mismo peligro que... Eta hau da Nievesek bere etxetik ikusten duena, hondakinak ateratzeko lanak gaur goizean hasi dira berriz ere, langileak lanean daude eta hala jarraituko dute gutxienez egun pare bat gehiago. Ordurako espero dute Nardistar Jon kalea irekitzea, hala ere perimetroa txikitu dute dagoeneko eta denda batzuk ireki ahal izan dituzte. Da gaur intxau neiku konpondu, da gaur gudaue kendu dana, itxi duzku igiritzen. Kalte txikia duten etxe gutxi batzuetara ere hasi dira bizilagunak bueltatzen, gehienek hala ere senideen etxeetan jarraitzen dute. 7 familia ostatuetan daude, horien artean Sararena, etxerik gabe geratu dira. Todo, cepillos de dientes, espuma de afeitar, calcetines, ropa interior, de todo, porque es que no tenemos nada. De todo. ¿Os lo han dado? Nos lo han dado. Esto me lo han dado ahora en el banco de alimentos. Y todo esto y más que tengo en el armario me lo ha dado la gente del pueblo. Kataisarea elkarteak eman dizkio, lokal honetan ari dira janari eta arropa batzen. Ostatuetan geratu diren pertsonak gaur hasi dira Eusko Jaurlaritzak utzitako etxeetara sartzen. Eta bueno, horri eskerrak bai jentie sartu nahi izan dugu etxe baten egotie ezberdine da, ez da hostal baten egotielez. Eta bueno, hau epe luzerantza doan eskero jentie pentsatzen dute erosua egongo dela etxe honetan.